Unzalu, ene eta etxaldeko militantea zira eta urteetan Michel kurutzatu duzu. Nola baloratzen duzu Michelen arartekolaritza lana zuen bi sindikatuen artean? Bai, urte luzez izan dira harremanetan LB eta ene, hainbat protesta eta hausnarketa egin ditugu elkarrekin historian zehar. Baina 98. urtetik aurrera nekazaritzaren geroa sakonago aztertzen eta eztabaidatzen hasi ginen, ez? Nekazaritzaren bilakaera, bai hegoaldean, bai iparraldean, paka, garai hartan Agenda 2000 zegoen eztabaidagai mahai gainean, eta bilera guztietan, hegoaldetik genuen sakon sartuta sindikatu nazional bat izan behar gendula, ez? Eta bilera askotan gai hori ateratzen gendun. Eta horri lotuta Michelek ondoko gogoketa bat bota zuen. Euskal Herriko sindikatu bat egitea bada ideia nagusia hegoaldean jorratzen duzuena, Ipar Euskal Herrian bi aukera dituzue, badira bi sindikatu. Nekazaritza iraunkorra defendatzen dugunak eta nekazaritza produktibistaren aldekoak. Garapen ereduaren autua eta bere garapen estrategia izan behar dira ardatz nagusia edozein elkarlanerako. Aurrerantzean, bide horretatik sakondu genituen elkarrekin partetatuko bilera eta harremanak. 2007an eta 2008an urte bi horietan elikagaietarako lehen gaiak izugarrizko gorakada ezagutu genuen, ez, garai hartan. Espekulazioan ondorioz agrokombustibleen garaia zen momentuara, ez? Eta gure ekoizpenen prezioak guztiz behian zeuden, eta zentzu horretan beste gogoeta hau partekatu zuen Micheleko lako bilera batean. Sindikatu baten aldarria ezin da mugatu baserritarrentzat prezio duinak aldarrikatzera. Prezio duina lotuta behar du garapen eredu bati. Gure kasuan, nekazaritza iraunkorra eta herrikoiari. Ezinezkoa da prezio egonkorrik lortzea eredu produktibistaren bidetik. Eta gaur eguneko testuinguruak baditu antzekotasunak garai hartatik eta gogoeta horrek badu aktualitatea momentuan ere. Michelekin izan gendun azken bilera, presentziala 2021ko urtarrilaren 28an egin gendun, Leizan. Etxalde prestatzen ari zen dosierra amaitzeko. Hurrengo hamarkadarako garapen proposamenak lantzeari ekin genion 2020an eta 2021an bukatu genduen dosierra. Eta prozesu osoa markatu zuen Michelen hausnarketa honek. Proposatzen ditugun etorkizuneko bideak laborari guztientzat baliogarria izan behar du. Egingarria edozeinentzat. Behin kuadro hori zehaztuta, bakoitzak ere autu egin behar du. Laborariak ez garelako errekan barna uretan doazen ostoak. Azken bi hamarkadetan, hegoaldea eta iparraldeen arteko harremanak egonkortzen nabarmena izan dute. Hortik sortu zen Etxalde, eta horren lekuko da xaia ostatua, gure egoitza nazionala.